Etxean egunero jaten dugu ogia. Neri asko gustatzen zait, eta batzuetan ni bakarrik joaten naiz ogia erostera. Amonak esaten dit gu jaten dugun ogi goxoa prestatzeko lan asko egin behar dela aurretik. Nik uste nuen ogia makina batetik ateratzen zutela, baino badakizu ezer? Guk oraindik lo gaudenean hasten dira masa egiten. Ondoren ogiari forma eman, labean sartu eta horrela goizean goizetik ogi egin berria izaten dute dendan. Amonak esaten du naiz eta ez ikusi oso garrantzitsua dela lan hori. Gure eskolan ez dagoirik egiten, baino jende askok egiten du lan bertan. Gu goxo-goxo egoteko. Ezagutu nahi dituzu? Ni Edurne naiz eta ikastetxeko idazkaritzakoa naiz. Nik iten dut gehien bat, bai telefonoz, bai emailez edo bertara etortzen dian famili, zein ikasle edo edozein pertsonai, aurreneko harrera emateiet zentruko esplikazioa, informazioa. Eta gero beste alde batetik, bai ikasliai, bai irakasliai, Moodle asuntuakin eta ere hor jarduten dut, notak, gutxi gora bera papeleo tema asko. Zerrek emateiten jola bisipoxa, lanekoa? Azken finean hori berdina, jendiak indakaten harremana, ezke beti hor, pixkat azpertu eta orduan, jendia etortzea, bitu lehengo hilabetian ama batek bonboi batzuk oparetu zizkian inion gestio bateatikan, dana jangen ditula hemen launan artean, eta gero beste sekretutxo batola Mari Domingi nahizela. Eta hori, olentzere etortzen danean eta Mari Domingi, jutege HH eta LH bat bira, eta hori, unia ikusi eta nola behaiekin harreman hori oso posgarria da. Bizipoza, bizipoza ikaslekin harremana, klasetara jun, ikasleak zu agurtzea, zurekin hitz egitea, beraien gauzak kontatzea, adin hauetan zaila dena, eta gertutasun horrek bizipoza handia ematen du. Gero baita ere, lankideekin egunerokotasun harreman hori, ez lan arloan baizik eta lanetik kanpo ere gure artean, harremanak politak dira, eta horrek ere bizipoza ematen dizu eta gogo ematen dizu egunero ikastetxera etortzeko, gure bigarren etxea, esango genuke, ordu pila bat pasatzen ditugu eta hemen. Adibidez ere, anekdota bat, oporretan topo egin nuela ikasle batekin, eta topoan nire ondoan eseri zen, kontatu zidan zertan ari zen, eta oso polita izan zen, zeren klasean ez duzu beti aukera edukiak ez diren gauzen inguruan hitz egiteko, beraiek ere agian ez dute interesa, eta gero kanpoan zaudela egoera beste bat, eta zuen aurbiltzea eta kontatzea berari gustatzen zaizkion gauzak, eta sartuta dagoen gauza batzuetan eta proiektu batzuetan, benetan oso polita. Kaixo, ni Leire naiz eta harrerako langilea naiz. Nire lana telefonoa hartzeaz gain eta lehiatilan jendea kasu egiteaz gain, badauzkat beste, esan bezala, egoitzako langilea naizenez, askotan egoiliar berriak hartu, bere gelatara eraman, dena erakutsi. Gero ere postari lana ere egiten dut, paketelari lana ere zeben pakete asko jasotzen dira. Eta gero, eskolako orduetan aurrak etortzen dira, zauri txikiekin, batzutan zauri handiagoekin, edo sukarrarekin, eta lehenengo kontaktua edo hemen izaten da, eta gero gurasoekin harremanetan jarri behar bada, hori ere bai. Hombre, normalean umeekin harremana daukazunean da, hori. Etortzen zaizunean ume bat irrifatxu edo batzutan, ez dakit, Leire, eta ez dute behar, baina hurbiltzen dira atera, eta Leire, eta horrela egiten dira, eta esatezu, bentsat, ez? Harreman hori, beti ere, herrita egiten zaie, eta hori, eta hori ikustezunean ez daudela aserre, esatezu, ene zain gaiztua izan. Miren naiz, aurten 2 urteko gelan nago, aurrezkuntzako irakaslea naiz, rotatu egiten dugu, eta aurten eta azkenekotan tokatu zaitere koordinatzaile izatea. 2 urteko umei,
goxotasuna ematea eta ongi etorria ematea eskola honetara, ze azken finean egongo dira printzipioz urte pila bat. Eta, bueno, 2 urteko gelan pardelak aldatu behar dira, pixak aldatu behar dira, xistan jarri hartzaile, mukiak kendu horrelako gauza pila bat, eta ere garrantzitsuena dena da goxotasuna ematea, lurrera botatzea, jolastea eta beraiekin egotea. Eta beste lan bat oso garrantzitsua dena da gurasoekin harremana eta gurasoak lasaitzea, sobreto. Nire lanean bizipoza ematen diana, dudari gabe dira, mini personita marabilloso hauek. Zu etortzea lanera gian egun batean zure etxeko kontuekin, edo gauza pertsonalekin pixka bat horrela, edo sensible, edo pixka bat, eta sartzea gelara, eta umeak sartzen direnean, transmititzen dizuten energia, poza eta dana da, astutze zaizula dana, eta sartzezala beraien dinamikan, eta da, opari bat. Ni Ignacio naiz, eta mantenimenduan eta jangelan ibiltzen ari naiz. Mi trabajo de mantenimiento consiste, como la propia palabra indica, mantener lo que es el colegio en sí y todas las instalaciones en perfecto estado de uso. Y dentro de eso abarca limpiezas, arreglos de cosas estropeadas, mantenimiento de jardines, instalaciones deportivas y mil cosas, 1000 variables. Y aparte de esto luego tengo el tema de la janguela, que soy el responsable de la zona de comedores, en el cual, ya sabéis, tenemos 500 niños comiendo todos los días y intentamos en los 2 turnos que vaya funcionando todo perfectamente y que vaya saliendo todo. Básicamente eso, son polos opuestos. Lo que es la janguela es lo mejor y lo peor. Lo mejor es cuando ves que vas bien de trabajo, que vas sacando el trabajo y los críos aparte que están contentos, y luego lo peor es el estrés que te genera estar con 2 turnos con tanta gente y que ves que no llegas tal. Entonces es por eso, 2 polos opuestos, pero lo mejor y lo peor a la vez. Y lo del mantenimiento, mantenimiento yo creo que es más o menos el reconocer que haces un trabajo, ¿no?, que lo terminas, que lo arreglas y que se puede utilizar otra vez. Es más satisfacción personal de que todo está en funcionamiento. Gu Alaitz eta Olatz gara, eskola honetako heziketa bereziko hezitzailea gara. Eta gure lana da pixka bat, behar bereziak dituzten aurreekin egotea egunerokotasunean, beraiei lagunduz eta aurrerapen txikiak lortzen lagunduz. Neri behintzat, lan honen nola gauza politena niretza da hori ez, ikusten dezunean ikasleak aurrerapen txiki bat ematen dutela, edo, beraien pos hori ez, zerbait lortzen dutenean. Azkenan esan bezala egunero zaude beraiekin, eta azkenan hori duzu positibotzat, egunero ikusten duzu zerbait berria ikasi dutela, eta zure laguntza baloratzen dutela. Ni Iñaki naiz eta patio zaintzailea naiz, patioko zaintza egiten dut. Nire lana ez da bakarrikan patio zaintzailearena egitea, baizik eta aurrak eguerditik, aurrak klasetik ateatzen dienetik, klasera berriro sartzen dienetik, zaintzea edo haiei entzutea da. Bai haien arazoak, bai beraien pozak, edo bai beraiekin egotea jolasean edo zertan. Aurrekin tratua, aurrekin jolastea, aurreak entzutea, eta batez ere hori, haiekin jolastea. Ni Kepa naiz, ikastetxearen kirol koordinatzailea, eta berez nire lana gainbegiratzea da gure neska mutilek LH bigarren urtetik hasten diren hastapeneko ibilbidetik eta gero lehiaketa ibilbidean gainbegiratzea haien entrenamenduak, lehiaketetak eta hortaz da berez koordinazio zabal bat, nonbait azken finean gero entrenatzaileei formakuntza eskaintzea, eta azken finean bermatzea kirolaren bitartez nolabaiteko garapen transbertsalan bat ematen dela. Hori azken finean da gure bizioa ikastetxe bezala eta gure helburua. Eta berez hori da gehien gustatzen zaidan kontua, kirolaren bitartez, kirol jarreraren bitartez neska mutila, hori, garapen nonbait integral bat bermatzea eta horien ekarpen positiboa bat izan ditzala kirolak. Hori da nire bizipoza. Ni Josune naiz, Izartxok egialea, eta azaldu beharko banu zer den Izartxon egiten duguna, esango nuke aisialdi taldea denez aurrekin eta gazteekin
denbora pasatzen dugula larun batetan, eta bereekin ekintza ezberdinak egiten ditugula, jolasez gain. Uste dut oso erraminta ona dela aurrei erakusteko jolasekin gauza asko ikasi daitezkeela balore desberdinak ikasiz. Ni Xabier Zabala naiz. Ni Asier Legarda. Eta gea eskolako sukaldariak. Ontxe hemen harrapatzen gaituzue enpanatzen. Eta ematen ditugu bazkariak bai irakasleentzako, bai ikasleentzako eta gero residenteentzako gosariak ematen ditugu. Eta gero daude eskolako anaiak eta beraientzako ere ematen ditugu 3 jatorduak. Ez dakit, gehien gustatzen zaiguna, lana bukatu eta patioa zeharkatzekoan aur bat hurbiltzea eta janaria gustatu zaiola esatia edo ez dakit. Javier Alonso naiz, Lasaiko anaia. Ikusten duzue itxura jubilatuta nagoela, baina ikastetxe honetan egon naiz 40 urte, salbuespen batzuk, beste ikastetxetan egon naizela. Eta, gauza desberdinak egiten ditut. Por ejemplo, me dedico a traer el correo del colegio, hacer los encargos para que la gente pueda disponer de su tiempo, ahora que yo puedo disfrutar de que tengo tiempo libre, y entonces ayudo de esa manera a la gente. Y llevo adelante una de las aficiones que siempre he tenido, pero que en este momento la puedo hacer con mucho gusto, y es el de la fotografía, el vídeo, y creo que es un servicio que es útil. Yo creo que lo que más satisfacción me da en la actividad que llevo es sentir que hago cosas que ayudan a los demás, que los profesores que me piden cosas pueden dedicarse a su trabajo porque yo les quito alguna de esas cosas que les incomodarían. Y eso, así que vivo feliz de esa manera. Kaixo, Karmele naiz, Lasaien lan egiten dut. Garbiketan, ikastolako monak, sukaldeak eta logelak ere garbitzen ditut. Gero joaten naiz jangelara 3 eta 4 eta 5 urteko umeekin. 3 urteko ume erakusten diogu eta laguntzen diogu baskaltzen. Gustatzen zait egotea, bai ume txikiekin eta baita ere unibertsitateko jende gaztearekin. Oso bizitzan pilpilean daude eta giro politia sortzen da. Ni Sorkunde naiz eta Gautenak eskola hontan daukan gela egonkorreko irakaslea. Momentu hontan gelan guk 6 ikasle ditugu eta gure zeregina da beraien autonomiarako eta bizitza kalidadeako aprendizaiak erakustea. Kurrikulunetikan askotan urruti oten geha, baina alde neurrian bakoitzari irakurtzen irakasi, besteai esfinterran kontrolarekin eta beraien bizitzarako, etorkizunerako beharko dituzten habilidadia lantzitugu. Neri gehien satisfazioa lana honena da, lehenengo beraiekiko harremana eta batez ere lorpen txikiena da aurrea jarritzeko motivazioa ematen diguna. Kaixo Luken naiz, Lasai Donostiako irakaslea, lehenik eta behin, eta momentu honetan 3. urte zuzendari orokorra. Eta egunerokoan nire lana momentu honetan bada eskolaren alde ahalik eta antolakuntza, erabaki eta halakoak hartzea, funtsean. Nik pentsatzen dut alderdi emozionala hontan oso garrantzitsua dela eta beraz hori da saiatzen garena gehien zaintzen. Segurazki irakaslegoak edo ikasleak edo familiak ez dute erla nabarituko, baina uste dut bai ni, bai zuzenitza taldean nahiko argi dugun zerbait dela eta horren inguruan egiten dugu ohikoan. Eta niretzat bizipoza ikasle baten momentu bateko interesa, zu kontatzen esaten ari zaren zerbaiten inguruan. Normalean ikasle horiek interes hartzen dute gehiago ikasgaian baino, normalean kontatzen dezun esperientzia batean, dakazun, ez dakit, konturen batean, ez? Eta halakoetan interes hori lortzea niretzat bizipoza handia da. Bizipoza handia da ere bai ikasle hori batek zerbait esaten ditzunean zure esperientzien inguruan. Bizipoza da, eta gutxitan gertatzen da, lankide bat etortzen denean bulegora edo beste momentu batean, eta eskertzen ditzunean
egiten ari zaren lana eta esfortzua. Hoiek badira. Bizipoza da ere bai, urtero lortzea ikasleak eskolarentzat, bizipoza da familia bat normalean arazoak dituzten familiak alde heinean eskolak laguntza bat izatea. Egia esaten bade, segurazki zuzendari izateak arazo asko ekartzen ditu, baina ere satisfazio ikaragarriak ere ekartzen ditu. Nire eguneroko lagun batzuk ezagutu dituzue. Gelan, patioan, jangelan, kiroldegian, primeran pasatzen dut haiekin, eta beti daude ni laguntzeko prest. Aurrekoan, Aitonak esan zidan aberatsek 2 edo 3 etxe izaten dituztela, eta hauek oso handiak izaten direla. Aitonak egia esaten baldin badu, ni oso aberatsa naiz, izan ere 2 etxe ditut, eta bat erraldoia da.